Ama haurraren sabelaren bitartez jaiotzen denean egiten dugun ebakuntzari deitzen zaio zesarea. Orokorrean 2 motako zesareak egiten ditugu. Lehenengoa da aldez aurretik programatutakoa, erditze vaginala ezinezkoa denean dakigunean, eta bigarrena, bide vaginalezko erditzearen prozesuan, bai ama edo haurraren ongieza galtzeko arriskua dagoenean egiten dugun prozedura. Zesarea baten prozesuan talde anitzak egiten du lan, ginekologoak, emaginak, pediatrak, anestesistak, kirofanoko erizainak, bere laguntzaileak eta zeladoreak. Aipatu bezala, zesarea ebakuntza kirurgiko bat denez, kirofanoan egiteko beharra dago. Zesarea bat egin aurretik, batipat programatua denean, baldintza batzuk bete behar dira. Baldintza hauek dira froga osagarri batzuk eta medikuaren balorazio bat. Froga osagarri hauek dira odol analisi batzuk eta elektrokardiograma bat, amaren osasun zentroan egiten direnak, eta balorazio medikua ospitaleko kanpo kontsultetan egiten da. Bertan anestesista batek aurre balorazio bat egiten du, eta ginekologa batek amaren zalantzak argitu eta behar diren azalpenak ematen dira. Amaren ospitaleratzea orokorrean ebakuntzaren egun bertan egiten da, egun berdinean, goizeko 7:00 eta baraurik. Eta orokorrean bataz besteko 3 egun pasatzen dira ospitalean. Zesarea egiten dugunean, anestesia bat behar dugu. Orokorrean anestesia hau izaten da anestesia bat sabelaldetik bera jartzen dana, anestesia epidurala edo rakidea izan daiteke. Bertaren lortzen duguna da pazienteak minik ez pasatzea, baino aldi berean ebakuntzan kontziente dago. Ebakuntzan egiten diren pausak ezagutzen ditu eta bere umea urren ez urren ezagutzen du jaio bezain laster. Umekia amaren sabeletik ateratzeko ebakuntza sabelaldearen bekaldean egiten da, pubisaren gainetik. Ebakuntza hau orokorrean horizontala egiten da. Eta pausoz pauso irekitzen goaz aurkitzen ditugun atal desberdinak umetokira iritsi arte. Umetokian baita ere beste ebakidura bat egiten dugu, horizontala baita ere, eta horren bitartez umekira iristen gera eta umekira amaren sabeletik ateratzen dugu. Ondoren zilborrestea moztu eta karena ateratzen da. Umea jaio bezain laster, pediatrak egiten du lehenengo arreta eta balorazio bat, eta arazorik ez balego, amaren gainean jartzen dugu, urren ez urren, eta lehenengo azal-azaleko kontaktua egiteko. Ebakuntza kirurgikoa bukatzeko, isten goaz, atalez atal, ireki ditugun atal guztiak, azaleraino iritsi arte eta azalean orokorrean grapak jartzen ditugu. Orokorrean, hasi eta lehenengo 5-10 minututara aurra jaio egin da. Baina ebakuntza, hasten geranetik dena itxi eta ondo bukatu arte, 30 minutu gutxi gorabehera pasa daitezke. Hala ere, jakin behar da, pazientea gelatik atera eta prozedura guztiak kirofanotik atera arte, gutxi gorabehera ordu betez egon daitekeela hor.